Bueno, kasu honetan, hasiko gea, mailegu bat, badin badoko 13.000 eurokoa, eta interesa badin bada urterokoa 11 eta 12 ordainketa egiten badin baditu urte batean, eta ordaindu behar badin badegu 3 urteetan, atera behar dugu zenbat ordaindu behar dugun hilero. Bueno, formula hemen hau da, baina gu daukau funtzio bat, hau da, la función pago, eta hor txertatu behar duguna da, la tasa jartzen duna, el tipo de interés izango litzateke hau, baina da, zati, urte batean 12 ordainketa nola dauzkagun, zati hau. El número de periodos hau da, zenbat ordainketa egin behar ditugu. Kasu honetan izango litzateke 12 ordainketa bider, zenbat urtetan, 3. Ta, hemen izango litzateke UVA el valor actual, hau da, el préstamo, ze kantitate utzi digu banketxeak. Eta ja automatikoki daukat, ordaindu behar detela, hilero 425,60 €. Orduan, periodo 0, bat, bi, bueno, guk hemen, eukiko ditugu zenbat ordainketa, esan dugu eta 16. Termino hemen, juten ez banketxea, egun hontan da banketxeak ematen dit kantitate bat, zenbat 13.000 €. Orduan, esango diot, que el capital vivo dela zenbat. Berdin, hau. Aurrenengo hilabetean, ja hasiko gea ordaintzen. Zenbat ordainduko dugu? Ordainduko duguna da, hau. Ordaindu behar dugu, hilero, kantitate bea, orduan. Dolara jartzen badin badio, hemen, daukagu, kantitate guztia jarrita, ja, hilabete guztitan. La cuota de interés, esan dugu, berdin, zenbat zor dio banketxari 13.000 €, bider, eguneko 11, zati, 12, interes simplearekin. Bueno, hemen, esaten dira interesa dela hori. La cuota de amortización izango litzateke diferentzia, baina bueno, claro, hori hor kokatzeko, eta copy-paste egiteko, zer da aldatzen dena hemen beti, edo zer da ez dana aldatzen gero. Claro, F13, bai, F13 da, de capital vivo azken batean izor detena banketxeari. Claro, bigarrengo urtean, o bigarrengo hilabetean, izango litzateke, dakatena gelaxka horretan, eta ge horretan, hau da, azken batean, copy-paste egiterakoan, berak ajun behar, orduan horreztet, inolaz ere jarriko dolarrak. Baina B4 interesa berdina da beti. Interes simplearen hau da, B4. Orduan, egin behar detena da, dolarra hor jarri. Interesak, horiek badin badira, diferentzia izango litzateke, hau. Eta el capital vivo izango litzateke, hau. Hau da, zor diotena, nik banketxari orain.
Orduan, como capital amortizado, daukatena da, hau. Bigarrengo hilabetean daukatena da interes simplea, hau, bider, zer? Bider, interesa, zati, 12. Eta goian aipatu dugun bezala, belaua finko izan behar du. Eta la cuota de amortización diferentzia. Zenbat zor diot ni ja banketxari hau, ken hau, ordaindu detena. Y el capital amortizado, eukiko genuke hau. Orain zer? Ba, automatikoki formula guzti hauek errepikatzen dira. Doble klik edo copy paste egiten badin badegu, daukagu ja taula osoa eginda. Orain ja, edozein momentuan daukagu aukera ikusteko mailegua nahi badin badet, kotxe bat erosi eta kotxe horre banketxa juten banaiz da eskatzen badin badizkio 6.500 euro, eta interesa badin badaude gaur 105, daukagu 3 urteetara kalkulu guztiak egin daia.